Bazalduko duzu, eta antzite irratia da, irrati euskaldun bat, euskaraz lan egiten dugu eta aldaian gaude. Gure egoitza, gure bulegoak eta gure estudioak aldaian gaude. Orduan, guk egiten dugu programazio bat, Irun, Hondarribia, Hendaia, Biriatu eta Urruñako bizilagunei zuzenduta. Hori, FM bitartez, hau da, hori antenen bitartez. Baina gero, azalduko dugun bezala, modu zehar batean, internet bitartez egiten duguna da programazio berdina, baina aukera ematen dugu, mundu osoan zehar dauden euskaldun guztiei zuzendutako programazio bat. Antzite irratia, Euskal Irratien Federazioko kide da. Iparraldeko Euskal Irratien Federazioa. Eta hor gaude, 4 irrati guztira. Irulegiko irratia, Xiberoko Botza, gure irratia, eta gero Antxete irratia. Eta 4 irrati horien artean, egiten dugu programazio bat, guztien artean programazio bateratu bat, eta badaude ordu batzuk egiten ditugula deskonexio lokala, gure programazio propio egiteko. Eta hemen bakasute gure, emango izue gure programazioa.